Felipina Sorgina. Mendiko tontorretako kobazulo ilun batean, Felipina Sorgina bizi zen. Bakarrik biziaren ez pentsa aspertzen zenik ez. Oso zoriontsua zen. Lo egin nahi zuenean, lo. Jolas egin nahi zuenean, jolas. Dantza egin nahi zuenean, dantza. Hala ere, bazuen arazo txiki bat. Janaririk gabe geratzen ari zen. Badakizue nola moldatzen zen? Ba oso erreza. Gauez, bere erratze galaria hartu eta gainean jarrita inguruetako baserrietara joaten zen janari bila. Gau batean, Felix eta Jacintaren baserrira gerturatu zen. Barrura sartzen saiatu zen, baina ate eta leiho guztiak itxita zeuden. Orduan, bere sorginkeria erabiliz, katu beltz eta handi bat bihurtu zen, eta sukaldeko leiho ondoan mauka jarri zen. Barruan, Felix eta Jacinta, katua ikusirik, eztabaidan hasi ziren. Ene bada, zer nolako katu dotorea leihoa zabalduko dut? Ezazu zabaldu, itxura arraroa hartzen diot. Ea Sorgina den? Zu burutik jota zaude, katu bat da ez aldiozu izatza eta lauankak ikusten ala? Begira Jacinta, katua irudiarren ez dut uste katua denik, bada espada ez ireki leihoa. Iziltzat itez kakati alakoa, leihoa irekiko diot. Ireki zion bai leihoa, baina ireki bezain laster, zast! Katua, tximistantzera, etxe barruan sartu eta nonbait eskutatu zen. Arraro bola, zer izan da hori? Txoriburu hori, nik esaten nuena, ez da katua, Sorgina da. Tira, goazen katu horren bila eta bota dezagun lehen bailen gure etxetik. Biak, beldurraren beldur, eta eskutik helduta katuaren bila hasi ziren. Lehen dabizi, logerara joan ziren. Begira ezazu azpian, esan zion isilka. Ez, hemen ez dago ezer. Barmairu gainean orduan. Ez, hemen ere ez dago ezer. Guazen ba egon gelara. Egon gelan ere, txoko guztiak miatu zituztenean, baina alferrik, ez behizuten ezer aurkitu. Gero, bainu gelan begiratu zuten. Bainu ontzi barruan, labago azpian, kumunzuloan, baina ez zen inon agertzen, katu madarikatua. Azkenik, ikuilura joan ziren. Ikuiluko atea krik ireki zutenean, abereek oso urduri zeudela ikusi zuten. Ene, hemen zerbait gertatzen da. Begira lastofardoaren atzean gauza beltzua mugitzen da. Gerturatu zirenean, katuak salto handi bat emanez Sorgin bihurtu zen, berriro. Ja, bai, ni Sorgina naiz, Felipina Sorgina, eta janari bila etorri naiz ona. Baina Jacinta eta Felix ez zeuden ogizati bat emateko prest. Janaria, ez dizugu janaririk emango, alde hemendik. Ez didazuela emango, benetan, ikusiko duzu zer egingo dudan. Eta araroa bota zuen. Ra, txala harria bihurtu dadila. Esan eta egin, txala ezen txala, harri handi bat baizik. Amatxo maitea, zer egin dizu Sorgin ziki horrek? Berriro txala nahi baduzue, janaria eman beharko didazue. Ondo da, emango dizugu janaria, baina ekar ezazu segituan gure txale ederra. Felix sukaldera joan zen eta janariz betetako saskia ekarri zuen. Janaria eman, baino lehen harria txala bihurtu beharko duzu. Tira, aro berriro esango dut. Ra, harria txala bihurtu dadila. Eta honela, berriro, dena bere onera etorri zen. Sorgina pozik, erratze galariaren gainean, bere kobazulora itzuli zen.